Eta ongi etorri, bosgarren eta azken saiora. Urtarrilean hasi, maiatzera iritsi gara, eta berriro hauteskunde biharamun batean, bigarren aldiz hemen gaude. Gaur egun berezia da, azken saioa dugulako, Amelia Barkin dugulako baita ere, eta ez baduzu inoiz entzun edo ez baduzu ezagutzen gero uhartuko zarete, zergatik dudan hau. Eta beste alde batetik, azken eguna izaki, ondoren ospatuko dugulako ikastaro hau egin dugula, eta elkarrekin eman egon garela, ikasten, elikatzen, eta beraz, argazki bat egin eta gero, benetan elikatuko gara, luntxu batekin, eta bukatzeko, bea Egizabal eta Ane Labakak bere obra berriaren estreinaldia emango digute, hori ere luxu bat. Beraz hasi egingo gara, eta Amelia Barkin esango dizuet bilbotarra dela, Gasteizen bizi dela, eta Eskoriatzan ematen dituela klaseak. UESI fakultatean, eta bai klaseetan, baina baita ere ikerketan, eta baita ere Kinka izena duen bere blogean, berak aztertu, ikertu eta hausnartzen dituen gaiak direla bai migrazioa, bai kulturartekotasuna, bai hizkuntzaniztasuna, hezkuntza, hezkidetza, guzti horiek hainbat ertzetatik hartu eta elkarren arteko harremanetan eta aztertzen dituela, ezta? Gaur euskaltzaletasuna eta feminismoa gai honen bueltan beste ertz bati helduko diogu, ertz interesgarri bat, eta ertz hori da euskara ez sexistarako bidea izena jarri dioguna, ez da? Eta seguraski oinarrian bi galdera ditugu, ez da? Alde batetik darabilgun hizkuntza hau, euskara hizkuntza sexista ote da, hori lehen galdera, eta bigarrena, darabilgun hizkuntza hau, ez ote dugun guk egiten sexista. Eta bi galdera honen inguruan, eta Ameliak uste dut ekarri ditudan ehundaka adibideekin ilustratuko gaitu, abel zer egiten dugun hizkuntzarekin. Ederto, eskerrik asko Lorea, eskerrik asko zuei etortzeagatik, eta begira, segai, interesgarria daukagu, ez? Ordu tapiko daukagu, horretarako ikusiko duzuenez nahiko labur geldituko zaigu, ez? Helburuak xumeak hizkuntzaren erabilera batzuen inguruko, hausnarketa egitea, generoari dagokionez, erabilera desegoki batzuk detektatzea, eta egokia adierazteko zenbat proposamen aztertzea. Eta gai batzuk horrela geldituko zaizkigu, apur bat batzuk lotuta eta beste batzuk lotu gabe, ez? Gero izango dugu aukera apur bat hitz egiteko, komentatzeko nahi duzuena, ez? Ni hipotezi honekin natorkizu, ez da? Euskaldunok batzutan pentsatzen dugula, generoa eta hizkuntza gai horren inguruan ez dagoela bereziki zer aztertu, ez? Gaztelanian bai, noski, frantsesean ere bai, baina euskeran zer dago aztertzeko, ez da? Eta luzaro pentsatu da, euskera ez zela beste hizkuntza batzuk bezain sexista. Ez dakit hau entzun duzuen, pentsatu duzuen inoiz, ez? Zergatik pentsatu da hau? Alde batetik, euskara ez delako genero hizkuntza bat, gaztelania bezala, frantsesa bezala, beste hizkuntza romanikoak bezala, ez da? Ez dauka morfologia hori, bukaera horiek, morfema horiek, komunstadurak behar dituztenak, ez? Eta orduan, eta gero, gainera, zer hartatzen da albo erderetan, ez? Maskulinoa dela orokorraren funtzioa egiten duena, eta horrek eztabaida sortu du, noraino egokia den, desegokia den, emakumeen ikusgarritasuna izkutatzen duen, eta ara non, euskarak ez du maskulino generikoa
edo orokorra. Ez da, genero hizkuntza eta gainera, ba, maskulino hori ez dago. Orduan badirudi, ez dagoela zertan jarri arreta, ez da? Baina, euskaran ere badago generoa, ikusiko dugu non dagoen eta ze gertatzen den, eta batzuetan desegoki adierazten dugu, ez? Hor dago adibidetxo bat, seme, gero horretaz hitz egingo dugu, ez da? Badao deitz batzu, generoa dutenak ez morfologikoa, baizik eta esan nahian, seme, alaba. Eta begira ze gertatzen den batzutan, ez da? Seme, euskeraz, maskulinoa da, baina euskeraz maskulinoek ez daukate orokortzeko gaitasunik. Gaztelaniaz debatigarria da, eztabaidagarria, baina euskeraz ez dago debaterik. Euskeraz dauden maskulinoek ezin dute orokorraren funtzioa egin. Maskulinoak dira eta listo. Baina badakigu, batzutan maskulino horiek bai erabiltzen ditugula modu orokorrean, ez? Bueno, horrekin zer esan nahi dut, ba, generoa badagoela ikusiko dugunon eta batzutan desegoki agertzen zaigula, ez? Bueno, gero begira, beste ideia bat, ez? Nahiko edatua ibili dena, aber zuek ere entzun duzuen inoiz, genero hizkuntzak sexistagoak direla, baina, begira, orain, esango nuke adostasun bat dagoela, ez, akademikoen artean, eta ideia izango litzateke, hizkuntzak ez direla sexistak. Ezin dugu rankin bat egin, zailkapen bat, garai batean egiten zen bezala, hauek dira sexistagoak, hauek ez horren beste, euskera oso ondo gelditzen da, rankin horretan, ez? Esango genuke, erabilerak direla sexistak, baina hizkuntzak kalifikatzea horrela, ba, horrek ez luke zintzondirik izango, ez da? Beste ideia bat, hizkuntzen erabilerak gizartearen isla dira, argi eta garbi. Adibideak ikusten dira, ijitoa, neska. Bi hitz hauek irainak dira. Irainak dira euskeraz, gaztelaniaz, frantsesez, hainbat hizkuntzatan, ez da? Eta horrek hitz egiten du gure gizarteaz. Nolakoa den gure gizartea, gizarte bat, non ijitoa izatea edo emakumea izatea gutxiago da. Horrek gutxiago balio du eta irain bihurtzen da ijitoak ez direnentzat, emakumeak ez direnentzat. Baina posible dira erabilera hauek gure hizkuntzetan, baina ez dira derrigorrezkoak. Ez hizkuntzak ez gaitu behartzen erabilera hauek egitera. Askatasuna daukagu, baldin eta detektatzen badugu non dauden erabilera horiek eta atzean zer dagoen, ez? Egia da, hizkuntzen erabilera horiek hiztunen ezagutzak eta usteak egituratzen dituztela, eta niri, nire seme alabek, nire ikasleek entzuten badidate erabilera horiek egiten, ari naiz ikuskera bat islatzen, garraiatzen, berproduzitzen, ez da? Eta azken ideia, sarrera labur honi bukaera emateko, izango litzateke hau, euskaldunok elebiduna gara, bi sistema linguistiko ditugu momentu oro elkarrekin zan burmoin bakar batean, eta horrek ondorioak dauzka. Ez? Hau izango nuke sarrera txonetan, eta aztertuko ditugun fenomeno batzuk lotuta daude bai sexismoarekin, bai androzentrismoarekin. Labur esan da, simple, ez? Sexismoa izango litzateke emakumeak gaitzestea, horrela, utzeko dugu, eta androzentrismoa ba, gizonak neurritzat hartzea, ez? Ardatz moduan ikustea eta bestea femininoa periferikoa izatea, ez da? Ba, adibidez ume batzuk, ez? Esan, imposible da oraindik parkean hau entzutea. Mutil batzuk ari dira futbolean jokatzen, ez? Eta etortzen da heldu bat eta esaten die mutilei, ze txarrak zareten, nesken antzera jokatzen duzue,
ba, nesken antzera. Zer zango zenukete, sexismoa, androzentrismoa, ez arete ausartzen ez ere esaten. Normala denez, esango dut nik. Eta, pentsatzen ari zaretena esango dut, sexismoa izango litzateke. Aber, bigarrena. Bigarren pizuko bizilagun berria eta bere maztea etorri dira saludatzera. Zelako atzeginak. Zio zer, androzentrismoa esango genuke, esango genuke, hau orain aztertzen ari garelako. Nik esango nuke, hau horrelako erabilerak oharkabe pasatzen zaizkigula. Baina, hemen ikusten dena da, ba, bizilagun berria, hemen badakigu bikote heterosexual bat dagoela eta bizilagun berria dela gizona eta bestea dela bere emaztea. Aber, zagoa ikusten da? Ba, ez da ikusten. Ba, androzentrismoaren adibide bat izango litzateke. Hau, urrengoa, horrelako saio batean, ba, norbaitek esan zidan, ba, begira, beste adibide bat, nire herrian, Bizkaiko kostaldean, ego aizeari andraize deitzen zaio. Andraize, begiratu iztegian, ego aizea, emakume aizea, ero aizea. Alegia, zera, aize hori pertsonak erotzen dituena, ez? Andraize deitzea ez dut uste kasualitate bat denik, ez? Sexismoa. Eta hau ekartzen dut, ez dago euskeraz, baina berdin da, ekartzen dut oso grafiko eruditzen zaidalako, Claude Lévi-Strauss antropologoak, zera, bolada bat pasatu zuen Hego Amerikan, bororotarren artean, eta liburu bat idatzi zuen, haien bere bizipenen inguruan, eta begira, zer idatzi zuen. Hau da, gaztelaniaz egin den zera itzulpena. El pueblo entero partió al día siguiente en una treintena de piraguas, dejándonos solos con las mujeres y los niños en las casas abandonadas. Potóloga, ¿eh? Markatu dut, baz, en fin, non dauden gakoak ez, ikusten da gizonak baino ez direla joan, baina antropologaren ikuspegitik, onda, herri osoa, haiek antropologak bakarri gelditu dira eta etxeak abandonatuta daude. Androzentrismoa argi eta garbi. Eta ekartzen dut, hain zuzen, Lévi-Strauss antropologoak idatzi duelako, bueno, kanonaren, antropologiaren kanonaren barruan dagoen ikerlari bat, antropologo hain zuzen, ez, zera, gizarteen egituran sakontzen duen ikerlari bat, ez? Eta ez da gauza izan, bere androzentrismotik apur bat aldentzeko, ez? Apur bat aldentzeko. Eta hemen ere, nire hipotezia da, hau agian, irakurtzen dugula liburu batean, eta gerta daiteke oharkabe pasatzea, ez? Sama androzentrikoa, oharkabe pasatzea. Horraino da, arrunta ohikoa, ez? Bueno, orain, zutabe bat ekarriko dut, hortik abiatuko naiz hausnarketatxo bat egiteko zuekin. Angel Lertxundiren zutabea da, laburra eta begira, zer esaten duen, ez? Taxi bat, bera kontatzen du, Angel Lertxundi kontatzen du berari gertatu zaion pasarte bat. Taxi bat hartu behar izan dut, agurren ondoren liburu bat zabaldu dut. Gidaria ez baitzen bat ere iztuna. Handik pizka batera, taksiko telefonoak jo du. Gidariak eskulibreko telefono sistema aktibatu du. Barkatu kariño langaraian deitzea, baina disgusto handia daukat. Gidariak urduri, nizertan ari naizen begiratu du atzerako izpilutik. Irakurketan guztiz harrapatuta banengo bezala egin dut nik. Ikerrek dena suspenditu du, esan du telefonoaren beste aldikoak. Zerbait pentsatu beharko dugu, zuri zer iruditzen zaizu, erantzi du. Gidariari zer iruditzen zaion auskalo, izilik segitu bai du.
Itzordu bat eskatu dut irakasleekin bihar arratsalderako, esan dio telefonoaren beste aldekoak. Eta gidariak ahoa zabaldu du estreinakoz. Bihar arratsaldean ezin dut. Azkeneko esaldia, ez, zutabearena, irakurle egingo nuke emakumetzat hartu duzula deiegilea, gizonezkotzat gidaria, baina nik ez dizut horrelakorik markatu. Ei, erori zarete segadan bai ala ez? Bai, bai, testu inguru honetan ere bai. Apur bat gaiztotuta zaudete gaia dela eta, ala ere, bueno, ni ere zerraldo erori nintzen, hau irakurri nuenean. Ariketa deitzen da zutabea, ez? Eta honekin ze esan nahi digu Angel Lertxundik, begira, ze aukerak ematen digu, dizkigun euskerak. Ematen digu aukera ez jakiteko zein den pertsonen generoa. Ez badugu guk zehaztu nahi, ez badugu zehaztu nahi. Eta hala ere, zehazten dugu estereotipoek bultzatuta, munduari buruz dakigunak, trampa batzuk jartzen dizkigu ikusten da, ez da? Claro, estereotipoak zeintzuk dira, nortzuk arduratzen dira omen zaintzaz, ez? Nortzuk dira iztunagoak, berritxuagoak, nortzuk dira ez horren kolaboratzaileak, ez? Gure estereotipoekin jolasten du, eta rra, erortzen gara base gadan, ez? Polita da zentzu horretan, ze aukerak eskaintzen dituen hizkuntzak eta batzutan noraino genero estereotipuak gure irakurmena, ez, edo irakurtzeko modua mugatzen duen. Eta begira, hau, itzuli beharko bagenu itzuli beharko bagenu gaztelaniara edo frantsesera, ambiguotasun hau mantentzea litzateke bat ere erraza, ez da? Hau da, euskarak errazten duen aukera bat, alboko erdarek errazten ez dutena, ez? Eta izan ere nahiko emankorra gertatzen ari da aukera hau euskal literaturan, eta idazle batzuk aprobetsatzen dute hau pertsonaien generoa ez esateko, ez? Eta momentu batean konturatzen gara guk pentsatutakoa etzela narratzaileak buruan zeukana, ez? Batzutan konturatzen gara noraino, bai, erortzen garen estereotipoetan. Bueno, zentzu horretan emankorra, ez da? Batzutan komentatu dugu, ez, euskera kuiragoa da, ez, zentzu horretan, errealitatea ez binarioa izlatzeko aukera gehiago ematen duela albo erdarek baino, ez da? Bueno, duela gutxi Angel Errok idazten zuen zutabea, ez, bularri urria, ekarriko du PowerPointera, euskerak oroar genero markarik ez edukitzeak baditu tarteka bere abantaiak. Berriako notizia irakurrien atzo bitxi samar suertatu zitzaidan. Gutxieneko bular neurria galdegin dute Nafarroako zirkuiturako lan eskaintza batean. Eta berak esaten du, ezinbestekoa bularreko 95 ala 110 neurria izatea. Eta Angelek esaten du, nik alakoa dut, petxu zabaleko naiz, baina gero, karo, bukaderan esaten du, bai, baina zoritzarrez munduan ezin diogu luze eutxi, elebakartasunaren eta matxismoaz ari bagara ez jakintasunaren simulakorari. Bueno, lan eskaintza zen emakumeentzat. Baina berak jolastu du, ambiguotasun horrekin, ez, euskerak errazten duen ambiguotasun horrekin, ez da? Bueno, beste kajoitxo bat irekitko dugu, eta esan dugu euskeraz
ez dagoela genero morfologikorik, ez, izenek ez dute generorik, baina badago taldetxo bat oso interesgarria, eta horiek badaukate generoa, ez? Animaliak izendatzeko, ze moduz ikusten da, pantaila, oratzetik, bai, bai, orduan ez dutan ezago. Pertsonei erreferentzia egiteko, ez, gizala ba, emakumea, emakumezkoa, zenarra, mutila, jauna, zenidetasuna, ama, amona, izeba, aita, itona, osaba, aipatutakoen eratorriak, ama Virginia eta santua, jarduera jakin batzuk, zerora, monja, sorgina, prostituta, neskamea, fraidea, paisa, erregea, maisua. Eta euskaran lau hitz daude, auzo hizkuntzetan bi dauden tokian, neba, arreba, aizpa, anaia. Bueno, izen kuadrilla hau interesgarria da, besteak beste, pluralak egiteko feminino eta maskulinoaren elkartea erabili behar delako, ez da? Semealabak, neska mutilak, andre gizona, jaun andreak, eta hasieran aurreratu dudan bezala, konturatzen gara, izen maskulinoak semea, mutila, jauna, desegoki erabiltzen ditugula batzutan, generoak izendatzeko, ez da? Eta zuek nik bezala, lehen komentatzen genuen, ez? Entzun duzue agian inoiz, zenbat seme ditu? Eta esan naia da, zenbat seme alaba ditu, edo zenbat ume ditu, zenbat aur. Baina seme ari gara orokortzen. Edo ipuin bat kontatzean, kanguroa triste dago ez duelako semerik. Baina esan naia da, umerik, kumerik, ez? Edo nik jasotzen ditudan beste batzuk, ez? Agure bikote bat zaintzen dut, baina ez dira bi gizon nagusi. Da, emakume nagusi bat eta gizon bat, ez? Egun batean denok izango gara agureak. Agureak izango gara denak, denok, ba, ez, ez? Ba, maskulino hori, orokortzen da, naiz eta euskeraz hori ez den zuzena, ez? Hor ez dago eztabaidarik, gaztelanian egon daiteke, euskeraz ez dago eztabaidarik, ez da? Hor da, ikusten dituzue beste adibide batzuk. Lehen, hau komentatzen ari ginela, baina zer da, euskaldun berrien aje bat, nik entzuten dut etxetik euskaldunen, ez etxeko euskaldunen diskurtsoan ere bai, ez? Seme hitza, eta niri batzutan egokitzen zait fakultatean azaltzean nire ikaslei seme ezin dela erabili umeak designatzeko eta saldu behar izaten dut, ez da? Bukaeran dago, ezaguna egiten zaiguna abesti hori, ez da? Araban bagare eta bar, ez da? Eta honek esan nahi digu, hau guztia ez dela etorri berria, begiraz esaten duen abestiak esaldi batean. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaia gara. Gogoratzen duzue? Bai. Ze izango gara euskaldunok anaiak? Izango gara nebarrebak, horrelako zerbait ez, nebarrebak. Baina ez zaizu iruditzen kantatzen dugula eta gian ez garela horretaz konturatzen. Niri kostatuko lit, benetan, igual orain betzatu, ja, honetaz konturatuta kostatuko litzaidake, hau eskolan irakastea, komentariorik egin gabe edo aldaketa txiki bat egin gabe nonbait, ez da? Guztiok nebarre bagarra, gero ikusi behar da silabain kopurua nola sartu hor, ez da? Baina abesti batzutan lortu da, Bai, oraindik harriko dut, bai. Bueno, eta gero, anai arrebak oraindik, eta anai arrebak zen moduz. A ber, badakit anai arrebak esaten dela, zonalde batzuetan, baina irakatzi behar badugu hau,
berreskuratu behar dugu nebarrebak. Anaiarrebak esan nahi du lau hankako sistema batetik hanka bat erori zaigula. Ez? Eta erori zaigu neba. Eta nebaren hitzaren barruan zegoen emakume bat. Anai hitzaren barruan ez daude bi gizon. Ez dakit ondo azaltzen dari naizen. Orduan hanka hori berreskuratzea alden inean, eta nik pentsatzen dut komunikabidetan erabiltzea, niri iruditzen zait ondo, ez? Duela gutxi, pues, hau aurkitzen nuen, ez, komunikabidea. Bularreko anaiarrebak, aukeran nebarrebak, ez da? Bueno, ai, benda, zelako gauzak, ez? Hau da, liburu bat deitzen dena, bueno, izenburuak jartzen ditut oso txiki, ba, zuek oso ondo ez irakurtzeko, errudunak ez ondo ez irakurtzeko. Gehiago interesatzen zaizkigu adibideak, ba, efin, egileak baino, ez da? Baina, bueno, liburua ditzen zen kulturak, aurre eta gazte liburuak euskeraz, eta diaz, noraino, eltzen denez, liburu honetan belaunaldiz belaunaldi, aitonen gandik gurasoen gana, eta gurasoen gandik zemeen gana jasotakoan hemen guipuin kontu eta historioak agertzen dira. Bueno, eh? Bueno, a ber, bestea, bigarrena, sotilagoa irudituko zaizue agian, eta nik uste dut, hau, oharkabe, pasatu altzaigula, ez? Euskaltzaleok erresistentzian maizu eta nagusitzen kale. Ze zango didazue, hau igual, oharkabeago pasatuko zaigu, ez da? Erresistentzian maizu, baina maizu, maizu da maskulinoa, maistrak ez daude sartuta maizu hitzean. Baina, ohitu gara, maizu, claro, maizu ez da irakasle, ez? Irakasle da orokorra, ez dauka generorik, baina maizu bai, ez? Eta maizuren plurala da maizu maistrak, maizu maistrak. Bueno, batzuk ari dira beste erabilera batzuk egiten, dira Daniel Lezarri Ugartek, esaten zuen, nere barruan behintzat, aizpak baitira hizkuntza eskubideen aldeko borroka eta feminismoa. Eta pesatu, bueno, hauek aizpak dira, venga. Eta aizpago behar lukete. Eta gero, Lore Agirrek esaten zuen, bai, bai, orain, begiratuko zu. Korrikaren bukaeran duela urte batzuk esaten, eta eman eskua aizpa ditugun beste alduntze bidei. Eta, bueno, aizpak, ez? Ari gara esperimentatzen eta beste erabilera batzuk egiten, ez da? Bueno, honekin lotuta, pentsatu duzu inoiz zergaitik aitonamonak, aitamak, osabaizebak, amasemeak, aitalabak, zergatik berdin orden berean. Ez dugu aldatzen ordena, eh? Eta ez dakit inork esan digun noizbait zergatik orden horretan eta ez beste batean. Seme alabak, ez? Aitona monak, bueno. Erantzuna hau izango litzateke. Silaba gutxiago daukan hitza aurrean doa. Baina hau esaten dizuet, eta erabileretatik deduzitzen da, ez da ikasten dugun arau bat, ez da? Baina, silaba kopuru berbera daukatenen artean, beti aurkitu dugu maskulinoa aurrean. Aitonamonak, aitamak, osabaizebak, salbuespen birekin. Gizon andreak eta bakar batekin bakatu, gizon andreak, andre gizonak. Nik ez dut besterik aurkitu. Igual orain, pentsatzen jartzen bazarete, besteren bat ekarri alduzue eta eskertuko da, ez? Silaba kopuru berbera daukatenen artean, ba, maskulinoa aurrean. Baloratu dezakegu, ala ez, horrela utziko dut momentuz, baina hauek, zera, erabilera hauek ere berformulatzen ari dira, eta hemen adibide batzuk ekarri ditut. Onintza Iruretak zioen
artikulu batean, ze gertatu da parkeak amona itonaz beteta egoteko. Eta erabaki du amona hasieran jartzea, ez? Gainera jakinda amonak direla batez ere parkean daudenak. Aitonak ere bai, baina batez ere amonak, ez? Edo Edurrez Eskizabelek amazemeak inoiz baino prestatu eta kosmopolitago eta bar, ez? Alaba semeak edo Asier López egun ospitalean bertan aukera dago alaba semeen izena erregistrora bideratzeko, ez? Badira kontziente orden horretan orden hori badagoela eta erabaki dute ordena aldatzea. Honetaz zer esaten duen euskaltzaindiak, ez dakit, eta ez dut uste haiei bereziki importako zaien, ipentsatzen dut, ez? Emakume gizonak, ez, igorle batzuk, igorle feministak dira kasu guztietan esango nukenik, ezta? Eta kontzientziatik abiatuta ari dira apur bat arautxo horiek transgreditzen, ezta? Loreak esaten da, bueno, zigertatu da Agur jaunarekin, ezta? Begira, nik adibide hau, sartuta daukat PowerPointean, ez dakit zenbat urte darama nire PowerPointean, eta, claro, bete zen, bueno, Agur jaunak, ez? Abesti hau, horren simbolikoa testu inguru batzuetan, ez? Nire unibertsitatean abesti hau kantatzen zen ikasturtearen irekitzeko jardueran, ez? Eta deno zutik Agur jauna, niri egon ezina sortu dit beti. Ze badakit, euskeraz jauna ez dela orokorra, jauna da gizona, ez? Eta gero, bueno, ez zen oso inklusiboa beste alderdi batzuetan ere bai ikusten duzunez, ditzu zuenez, ez da danak jainkoak einak gire. Eta hor, jarduera horretan geundenak, ez ginen ziurazki denok oso eroso eduki honekin. Baina, adibide hau ateratzen nuenean, jende askok esaten zidan, ja, baina tradizioa da, oso errotuta dago, nola aldatuko dugu hau, ez da? Ba, ara non, duela laurte, Euskal Herriko Unibertsitateak bere zera ikasturtea irakitzeko jardueran, jardunaldi horretan, beste bertsio bat kantatu zuen hango abez batzak. Eta, begira, nola gelditu zen, ez? Agur jaunak eta Andreak agurterdi. Silaben kopurua, perfecto, ez? Danak berdinak, einak gire, ja ez gara denak jainkoak, einak gire, ja danak berdinak, bueno, ez? Eta ze gertatu da, aldaketa honen ondoren, ze gertatu da? Ezer ez. Ez da, ezer gertatu, ez da, zutaberik erori, ez da, izan ere, begira ze gertatu den, orain ean nor, ausartzen den, lehengo bertsioa erabiltzen. Ez, guk endu dugu ja gure repertoriotik, orduan, hau gertatu ondoren beste batzuk ezin izango dute aurrekoa kantatu ja. Bueno, ez da zer gertatzen, bai? Bueno, eta hauek ere bai, irakurri dut duela gutxi egunkarian, Realaren ereserkia aldatu dutela. Eta orain ja ez dute esaten aurrera muti, orain esaten dute aurrera reala. Bazen egiten hau? Fua, bueno. Orduan, bueno, gauza bertatzen ari dira, apurka-apurka, eta, bueno, ez da, ezer bertatzen, ez da, bueno. Emakumeak, gizonak, bueno, hau mugimenduan dago, hau da komun batean aurkitu nuen pegatina bat, eta, begira, argazki bat atena nion, male, female, fuck you. Eta, batzuten, bueno, ni jarri nazazu, fuck you, lehiatilean. Momentu honetan, generoaren identitatea eta zera gogo eta potente bat dago honekin lotuta queer teoriatik eta aktivismotik ekarrita, ez? Eta, bueno, hau ere islatzen ari da testu inguru askotan, ez da? Eta EHU aipatu dugu momentu honetan formulario bat bete behar badugu,
hiru leiatila daude, ez? Emakumea, gizona, ez binarioa. Ez? Eta, bueno, ba, lehen esaten nizuen bezala, nik uste dut euskerak gaitasuna genero hizkuntza ez izateak abantaila ematen diola, errealitate, hirugarren errealitate hori, ez binarioa, ba, islatzen, hobeto islatzen, ez? Argi dago, ba, oraindik hau ez dela esparru guztietara heldu, ez? Baina nik uste dut zabaltzen joango dela, ez? Duela gutxi aurkitzen nuen, hau ekartzen du grazia egiten didalako. Zaldieroa, bere komiki tira batean begira ze polita, ez idazten du, hau islatzen du, oraindik martxan dago, baina jende guztien gana, ez, guztiaren gana ez dela heldu, ez? Mik, hemen dago gai jartzailea, ez? Hemen dago bertsolaria, Mikel, webune batean, jarri da gai jartzen, zure generoa zehaztea eskatu dizute, eta bertsolaria, ai dios, zuk ez binarioa sakatu duzu, Mikel ez dago oso inspiratuta. Binario, ari da, primarekin ja, binario, primario, tertziario, zintzilikario. Horrekin zer egingo duen, ez dakigu. Dena ondo zihoan, jarraitzen du gai jartzaileak, argia piztu den arte, eta bestea, ai dios, zaude, nahaztu naiz barkatu, zure gain hau da. Kamionaria zara, bapo bazkaldu duzu, bi ardo botila ustuta, errepidean orain, kontrola topatu duzu. Eta, ja, zerako lasain hartu dugun orain, ja, ez, patxaran, marmaran, bergaran, kikaran. Bueno, aizue, baina berak bazekien zertaz hitz egiten ari ziren, eh? Zertaz, ez nahi inspirazio etorri, ez, baina, rimaren kalitate igual apur bat pobrea, baina badoa, ez? Nik uste dut hau badoala, ez? Zergatik ikarri dudan grazia egiten didalako. Bueno, baina hau badago, beste hizkuntzetan ere bai, Jose Txurribierek artikulu batean gaztelania, zendo, lehenengo oinogarrean. En el artículo utilizaré hombres y mujeres por economía del lenguaje, aunque soy consciente de que ese binomio no recoge la totalidad de identidades y a sus márgenes y entre ellas hay movimientos y debates. Eltzen zaigu, bueno, ingelesean ere, naiz eta morfologikoki generoa ezagertu, badabiltza, ez, ba, haber zer egiten duten, erabiltzen dituzte ja, zera, metroan ez dute zaten ladies and gentlemen, zaten dute riders, everyone, Suedian hirugarren izen ordaina asmatu dute, ez? Femeninoa, maskulinoa eta ez binarioa, bueno, eta hau ekartzen dut, ez? Ez ditzu izagerrek argia enpresaren zera, kompozizio generikoa azaldu behar izan zuenean, behar nola esaten zuen, ez? Hemen, egonezin apur bat, detektatzen da, ez da, garrantzitsua da esatea, ea emakumeak eta gizonak dauden eta zertan. Baina bestalde, eta berak nola formulatu zuen, ez? Sekzioen genero argian, erredakzioan dira, 10 gizon deituak eta 3 emakume deituak. Ez? Komertzial zailean, komertzial arduraduna gizon deitua, eta 4 zailtzaile emakume deituak. Bueno, hau ekartzen dut, erakusteko bari garela probatzen, eta hau mugimenduan dagoela, ez? Mugimenduan dagoela, eta egonezin batzuk daudela, eta bideak bilatzen ari direla, ez da? Bai. Bitartean, hor daude, hizkuntza erromanikoak, eta benetan zaila da, errealitate ez binarioa hizkuntza erromanikoetatik formulatzea, ez? Estoy cansada, cansado, ez? Hiru adibide, portugesez eskerrik asko esateko, esan behar duzu generikoki non kokatzen zaren binarioki, ez? Obrigado, obrigada, ez?
Italieraz baita ere partizipioa erabiltzeko etorri naiz esateko, sono arribata, sono arribato. Orduan, bueno, ba, momentu honetan, nik esango nuke hezkuntzari dagokionez, irakasle batzuk, ez? Ari dira konturatzen ze garrantzitsua den ikasleak pertsona moduan tratatzea, ume moduan, eta ez gizon moduan eta emakume moduan. Eta, bueno, ba, ja haur hezkuntzatik gai honekin lotutako formazio saioetan, irakasle batzuen ardura izaten hau izaten ari da, ezta noraino orain arte kontzientzia handirik gabe oso modu diferentzialean tratatu dituzte ikasleak, ez? Eta hitz egiteko moduan, haiekin hitz egiteko moduan hori islatzen da. Eta erronka da, ba, modu beste modu batean, ez binario batean ikasleak tratatzea. Hori hizkuntza erromaniko batekin zailagoa gertatzen zaigu, ez? Zentzu horretan euskaraz hitz egiten badugu ikasleekin, nik uste dut, ba erraztasun gehiagorekin eraman dezakegu aurrera helburu hori, ezta? Bueno. Ah, bueno, begira ze polita eta noa. Venga. 5 minutu. Bai, oraindik. Bueno, orain badakizue, nik baino beto, ba hori batzuk erabiliko duzue gainera, eta noa galera prozesu bat pairatzen ari direla, pairatzen ari dela eta alegin batzuk egiten ari direla, ba berreskuratzeko, ezta? Baina eta noa oso binarista da. Ez? Claro, momentu oro, une oro, ari zara beste pertsonari gogorarazten bi generoen artean non ikusten duzun zuk kokatuta, ez? Zentzu horretan, bueno, interesgarria, ez, hausnarketa egiteko. Zer gertatzen da, itanoarekin, bueno, zue badakizu nola funtzionatzen duen, ba, ez, atxizki batekin markatzen da aditza, ez, edo auxiliarra, ez. Solaskidea plurala denean, mistoa denean, ez ezaguna denean, ez? Ez ez dakizuen ze gertatzen den. Badakizu ze gertatzen den. Claro, maskulinoa erabiltzen dela batzutan, ez? Batzutan eta askotan, ez? Ekarritut esaldi batzuk kanpaina batzuetatik aterata, ez da? Erretzeari utzi iezaiok kartel batean, ez? Edo kirola gustatzen zaik ekarezak ire proposamena, ez? Zan, bueno, orain hauek ja ez genituzke idatziko, ez? Orain ja beste kontzientzia bat daukagu eta erabiliko genuke, ba, esango genuke zuka edo auxiliarrak enduta, ez, erretzeari utzi, ekarri ire proposamena, ba, no. Baina, bueno, hor daude adibide batzuk oraindik gure abestietan, ez? Abesti hauek ezagunak egiten zaizkizue, kantazak euskalduna, kantazak ire herrira, abesti hauek gogorarazten digu ere, ba, nondik atozen zentzu honetan, ez da? Euskal Herria diagu zain, ez? Haupa gizon haiekin mutila bestean, hau duk umorea, ez? Eta gero, ba, ezaera zarretan ere, erabilera hau ikusten dugu, ez da? Ezaera zar bat ekarri dut, emaileari emok, egileari egiok. Badirudi, ezaera zarrak hitz egiten diola, ba, gizon bati, ez da? Ba. Bueno, ba, honekin, ba, gabiltz, ez?
abesti batzuk aldatzen ari dira, eta ja, ba, nik hau entzun dut, Asmasak, Asmasan, Donostiako plazan, ja, bueno, ba, eta ba, ari gara ja aldaketak egiten, irauek, hau dira Ritzi Lizartzaren argazki batzuk interneten aurkitu ditudanak garai batekoa dira, ez? Kontuz, hemen euskaldunak gaituk, ez? Edo, dale otro uso a tu móvil, emaiok mugikorrari beste erabilera bat. Bueno, nik uste dut ja horrelako gauzak ez genituzkela egingo, ez da? Baina, alere, gu badakigu galera prozesu horretan galtzen ari diren lehenengo formak direla maskulino, femeninoarenak. Bez? Eta, ba, leku batzuetan, herri batzuetan, erabiltzen den itano bakarra da maskulinoa, emakumei ere zutzen, ba, hitz egiten zaie ba, itano maskulinoarekin eta bar. Ez? Bueno, hor dago ere Antxon Olariagak pentsatutako, ez, asmatutako errekurtso hori, bere komiki Zakilizutu, bere komiki tiran protagonistak, ez, Zakilizutek irakurleari hitz egiten dionean, berak ustartzen ditu atzizki femeninoa eta maskulinoa, ondo dakizuen, ez, gordauka, dunk, ziotenk, hau, honek, bere arrakasta, bere bidea egin du, hor daude, behan daude hainbat adibidez, ba, ezagutuko zenuten programa hori Guazen Mank, Angela Alkain egindako elkarrizketa batean Arrapazank, hau ahoskora ez da pasatu, ez da idatzizkoan gelditu da, bueno, ahoskora pasatu da helburu humoristikoekin, ez? Baina ez dirudi ahoskora pasako denik ahosko ohiko ahoskora, ez da? Baina ba, hemen ere ikusten da ba, nola ze estrategia asmatu duen marrazkilariak itanoa erabili nahi du, baina ba, maskulinoa ez da orokorra, ez da orokorra euskera zinioiz, ez? Eta, bueno, ba, hau ikusten ari gara, ez da? Noka, esaten digu, esaten zigun Josu Zaitak, galbidean dago, herri batzuetan, neskek ere, eta noa erabiltzen dute, baina mutilen forman, ez? Hau gertatzen ari da. Niretzat, bueno, enaz orain sartuko honetan, oso ekarpen politak egiten ari dira azken aldi hontan, egon zen duela hilabete batzuk EHUn udako ikastaro eder bat, gai honen inguruan, Garbine berezi hartuak eta Beinat Muguruzak zuzendua, gero Larrunen ere, Larrun aldizkarian ere egon zen ba, elkarrizketa eta ekarpen polit bat. Bueno, enan sartuko arrazoietan, baina iruditzen zaigu kasualitatea dela forma femeninoa galtzea eta maskulinoa orokortzea, hori izan duela kasualitatea, irudikatu dezakegu alderantziz gertatu daitekela, forma maskulinoa galtzea eta femeninoa denuntzat erabiltzea, hori gertatu daiteke, hori ez da gertatu inoiz. Yes? Maskulinoa ulertu aldugu orokor moduan, femeninoa ez dugu ulertzen inoiz orokor moduan. Bueno, hor daude, gero, esperimentu interesgarri horiek, ba, lehen irakurri ditudanak ikusiko dugun oraino zabaltzen diren, ez da? Bueno, galdera provokatzaile bat, ez? Itano kuiragoa posible da? Nola uztartu itanoaren egitura bitarra eta gizakien bitartasuna gainditzeko asmoa. Nola erabili itanoa bere burua termino binarioetan zailkatzen ez duen pertsona batekin, edo termino horiek ez ditugunean bultzatu nahi termino binarioak, ez? Erabilera queer bat izan daiteke posible, ei, prest daude gizonak noka ondo hartzeko? Ez? Badirudi emakumeok hartu behar dugula ondo toka, ez? Baina noka, egizona daude prest, noka, itzegin dezakegu denok nokaz. Bueno, vale.
bueno, ikusten zuetan, ezin dugu pasatu gauza batzuk, joango naiz, denbora mugatua daukadanez aukeratu behar dut. Begira, polita iruditzen zait niri, ez, gaztelaniatik maileguak. Atxizki femeninoarekin hartu dira batzuk, aldaketari gabe, batzuk atxizki maskulinoarekin, eta horrek ondorioak dauzka. Geldituko naiz orain, beko adibideekin, ez, ba, adibideetan, dekana, notaria, tutora, presidenta, kontsultora, entzun dituzue hauek, ez da? Euskaltzaindiak dio dekanoa, notarioa, denontzat, tutorea, presidentea, kontsultorea. Ze gertatzen da hemen, zergatik ahozko informalean ateratzen zaigu dekana, notaria, tutora. Badago arrazoi bat, eta da, Euskaltzaindiak ezarri zituen Lanbide izen ugari, hartu zituen gaztelaniatik zuzenean atxizki maskulinoarekin. Filosofo hartu zuen, ez? Eta zer gertatzen zaigu bi sistema linguistiko dauzkagun hiztunoi? Ba, filosofo maskulino iruditzen zaigula. Eta filologo maskulino iruditzen zaigula. Gure bigarren sistema ari delako hor eragiten. Eta orduan, kaleko erabileran era femeninoagoa erdararen tankerakoan, ez, bilatzen da. Itxura maskulinoa duten formak baztertuta. Aukera galdu bat esaten dute batzuk, badaude, bueno, beste lanbide batzuk, Euskaltzaindiak aukeratu zuen adibidez hizkuntzalaria, zientzialaria, ez zuen esan zientifiko, esan zuen zientzialaria, baina gero dago notario, presidente, antropologo, filologo, filosofo, funtzionario, ministro, geologo. Eta orduan, ba, begira zer gertatzen den, ez da, batzutan, ba, joaten garela dekana, ez, ba, ez atera, ez, ba, gonbidapen hau jaso nuen, eta bertan dago, Juana Goizu eta dekana Andrea Barne, ez? Ze pena garai horretan Euskaltzaindian ez egon izana genero ikuspegitik, ez? Gero, ba, hainbat hitz erabiltzen ditugu, hemen daude, ez, ba, Eva Pérez Ponsen artikuluan, histerikak, intsumizak, putak, boierak, danak atxizki femeninoarekin, ez da? Duela gutxi, pasaden astean, ez, irakurtzen genuen artikuloa, argian, gure eskaera nagusia, esaten zuen langile hauek, interna, lana desagerraraztea da, ez? Interna, ez genuk esango interno, ez? Hau gertatzen zaigu, gaztelaniatik hitzak ekartzen ditugunean, atxizki genero horrekin, ez? Eta batzutan bila zelako paradosak, ez da? Gaztelaniaz, el día 6 de octubre se celebrará el segundo encuentro de decanos y decanas, filólogos y filólogas, edo abogados y abogadas, eta guk esaten dugu filólogo, abokatu. Haiek, osea, bestean bilatzen ari dira nola ekidin, ez, maskulinoa, eta gu gabiltz gaztelaniatik ekarritako maskulinoa erabiltzen, eta kontzientzia hori azpian dago, ze deserosotasuna sortzen da. Ondo azaltzen ari naiz? Bai, eskerrik asko. Bai, bueno. Hango naiz, ahi ze polita, hau onaino badaukaten gora, igual, bueno, igual ez, 5 minutu, bueno, eski, bosta mar, bueno, behir, asmakizuna, ahaztu mesedez esan dudan guztia, ra, ez, pasatuz hori borragoma, eta entzun, bueno, pentsat nahi ezuek, igual ja, asmakizuna hau jakingo duzuela. Norbaitek baldin badaki ez dezala ezer esan, eh?
agian gelditzen da norbait oraindik ez dakienak, ez? Bueno, aita semeak motorrez doaz, istripua izaten dute eta aita bertan hiltzen da. Semea larri zaurituta geratzen da. Ambulantzia batek ospitale hurbilenera eramaten du eta denak hasten dira zirujauaren bila. Zirujauak oihu egiten du gaztea ikustean. Ezin diot ebakuntzarik egin, nire semea da. Bueno, hau heldu zaizue WhatsAppez, seguro. Baina, bueno, esango dizuet zergatik ekartzen dudan. WhatsApp hori jaso baino lehen, jende gutxi konturatzen zen non zegoen hemen gakoa. Izan ere, Kiki Amonarriz egon zen bere programa horretan Tribuaren Berbak, ba, programa horretan egon zen Zarauzko Malekoian mikrofonoarekin, asmakizun honekin, eta jendeak etzuen asmatzen, Baina nola posible, aita hil zen, istripua, nola posible. Eta gero, gainera ikusten da, Kiki Amonarrizek esaten dienean, ezke, klaro, zirujaua ama da, jendea burbal lotxatuta gelditzen dela. Burbal lot, bai, ikusten da, gizajuak, ez da? Bueno, hau, prinsipioz, gaztelaniaz sortu zen, zera, asmakizuna, eta ideia zen, zergatik asmatu zen duela armarkada batzuk, erakusteko, hau dela, ari naiz seinalatzen, baina zuek ez duzu ezagoa ikusten, ez da? Bueno, ikusten da, un padre ba en moto con su hijo, hier dira maskulino espezifikoak, baina zirujano, buskal zirujano, hori da maskulino orokor bat. Eta, adierazteko, ze jende gutxik ikusten duen emakume bat maskulino orokor baten azpian, ez? Orduan, karo, ondorioa zen, bueno, orduan, maskulino orokor horiek ez dira erabili behar. Baina, ara non, gaztelani euskeraz ez dago maskulino orokor hori, eta zirujauaren bila askok ikusten dute gizon bat. Baina zirujau hitzak ez dauka generorik. Orduan hemen zerbait gertatzen ari da, hizkuntzarekin loturarik, edo lotura zuzenik ez duena, ez? Eta, izi behazki izango dira gure inertziak, ez, gure inertziak, ez, mentalak, bueno, eta gure estereotipoak ere bai, eta garai horretan, ez, WhatsApp hori jaso baino lehen, begira ze gertatzen zen, ba, askok uste zuela, askok uste zuten zirujaua gizon bat zela, baina ez etzaien bururatzen zirujaua eta aita, ba, umearen edo semearen gurasoak, izan alzirenik, ez? Ez, bi gizonek osatutako bikote bat, ez? Generorik gabeko izenak. Aipatu ditudan izenak kenduta, hori aita, semea, ama, zerora, horiek guztiak kenduta, beste izen guztiek ez daukate, ez? Besteek ez daukate generorik. Baina mesedez, irudikatu orain esango ditudan errealitateak, irudikatu. Erizaina, zuhiltzailea, iturgina, idazkaria, zurgina, jostuna, haurtzaina, igeltzeroa, urpekaria, telefonista, zare konpontzalia, ugazaba, hartzaina, abeltzaina, garbitzalia, emagina. Zegertatu da zuen buruetan? Zer gertatu da? Zezaia den, alde batetik, irudikatzea pertsonak generori gabezta, hori da ikasi dugun zerbait, hori da gure konfigurazio eta zezaia den, hori bakentzea, ez? Erizaina, euskeraz, ez da, ez maskulino, ez femeninoa, baina ziurazki gehieno jartzen dugu hor gorputz femenino bat, ez? Angel Lertxundik esango liguke, ba,
hori zuk jartzen duzu, euskerak ez dizu hori ematen, ez? Hau gertatzen da ingelesean ere, orain ezin dute jarri adibide polit bat, ez? Baina bueno, pues ziurazki horretaz jabetzea interesgarria da, ez? Ba, ea mugak hoiek gainditu alditugun, ez? Bueno, joango naiz, pare bat gauza okeratuko ditut orain, eta hau ekarriko, begira, beste asimetria batzuk. Maizulana, entzun duzu inoiz norbaitek egin duela maizulana, ez da? Begira, euskerak sortu du maizulana, baina ez du sortu maestralana. Emakume batek egin dezake maizulana, baina maestralana ez da ezarri, ez? Maizutasunez badaukagu, baina maestratasunez, bueno, orain batzuk ari dira horiek sortzen, eh? Eta hemen daukagu Edurrezke Zabel berriro, eta berak zaten du, Usuan Duaga soziologoak maistrakia azaldu du, eta bar, ez? Bale, ari dira, ari gara, hau, zain nago, ea norbaitek esaten duen adibidez, Xabier Ayerdi soziologoak maistraki azaldu du, a ber, hori nola jasotzen dugun, ea bezala, ui, zegartatzen zaio Xabier Ayerdi, ez? Baina, ezue, hemen norbait esaten dugu, Usua Anduaga soziologak maizuki azaldu du, gelditzen gara lasai, eh? Maistrak edo, ui, begira, bueltatxo bat eman dio, ei, urrengo buelta da, esaten dizue dana, eh? Xabier Ayerdi maistraki. Bueno, diot Ayerdi edo zein, eh? Jaunda jabe, ez? Euskarak sortu du jaunda jabe, falta zaigu andra eta jabe, edo andre eta jabe, batzukari dira orain ja hori sortzen. Baina, duela gutxi arte, ez? Nire lagun batek, emakume batek, esaten zian duela gutxi, bueno, ni nire lanean, ba, egiten dut nik nahi dudana, jaunda jabe naiz. Eta, klaro, ez du, ui, hemen falta zaigu, zehoz ere, txapelketa, ez? Eta txapela. Zer da txapelketa bat? Ba, txapela dara maten, bueno, lehiakideek lortzen dute txapela bat, ez? Txapelaz lortzen dute hor, ez? Lehiaketa horretan, ez? Orain, emakumeek ere txapela lortu dezakete txapelketetan, ez? Baina, begira, hau ere, da, bueno, maskulino orokortu bat, ez? Alderantziz, ez dira gertatzen gauza horiek, ez? Zapigan, buratzen zaizue txapela bat, ez de txapelketa bat non, irabazleak zapi bat jazten duen, edo gobara bat nahi duzuena, bestea hartu dugu naturaltasunez, komatxon artean, baina... Alderantziz bakarra, aurkitu duen bakarra da, ama hizkuntza. Ama hizkuntza, batzuk esaten dira, ei, ama hizkuntza ezin da erabili. Gizonak ere ari direlako hizkuntza transmititzen, irakasten, eta bai, baina, aizue, nik begira, besteak mugitzen ez diren bitartean, nik hau ez nuke ikutuko. Eta batzuk, gainera horrela mantentzen dute, ja, badakitaitak ere irakasten diola umeari, baina ama hizkuntza, bueno, edo... Bueno, eta bukatzeko, zeia bat ikusten dut, badoala denbora eta... Bueno. Abereltzen nahi zen... Hau da, bueno, zera ahoskora pasako gara, informalera, begira eta sartuko gara kolektibo estigmatizatu batzuen inguruan hitz egitera dira, azkeneko minutuak, ez? Putak, ez? Begira nola agertzen den prostituzioa batzutan hizkuntzan, ez? Aber hau entzun duzuen inoiz, puta bat da, baina ze putakumea zaren, naskatuta nauka lanputa honek, zuzendariak puteatzen gaitu,
Nik hori galdera bat planteatzen dut, batzutan planteatzen dena, ezta? Jendek da, bueno, baina nik ez dut pentsatzen prostituten gan, hau esaten dudanean, bueno, baina galdera beti da, haizu, baina ez, erabilera hauek ba, eragina daukate kolektibo baten estigmatizazioan, eraginek daukate, ez? Beste bat, ez? Beste kolektibo bat, gizon homoseksualak, begira. Begira nola agertzen den ipurdia, ez? Edo uzkia gure esapide batzuetan, ez da? Ez badu gustoko ipurditik sartu dezala. Soa zulotik hartzera, Juan Popatik hartzera, praka jeitzi genituen azkenik, ez? Amore eman genuen, prakak jeitzi behar izan genituen, zertarako, aurreko zeo zertarako, ez da? Hemen galdera berbera, ez? Ba, eta ba, iztunok esaten du, bueno, baina nik ez dut pentsatzen, ni naiz homofoboen, ez dut pentsatzen ba, homoseksualengan hau esaten dudanean. Baina galdera da, baina erabilera hauek eraginik daukate kolektibo horren estigmatizazioan, estigman, no, marikoia, ez? Zelako marikoia zaren bai, txantxetan esaten dut, ez? Ah, hori marikoikeria gara, benga bagoaz tabernara marikazkena, ez? Eta bueno, nire ikasle batzuk esaten, bueno, baina haien artean ere erabiltzen dute. Bueno, hemen kontua da, privilegioa, privilegioa, nolabait, errealitatea homogeniko gaudenok, edo itxauek erabilia behar ditugu ze baimenarekin, ez da? Ez? Ba, bueno, batzutan despiste, ez gaien artean marikoia esaten duten, ba, nik ere, ez? Ni naiz heterosexuala, baina esan dezaket ere, bai, ez? Eta moro esan dezaket, haien artean erabiltzen dutelako, eta, bueno, ba, buelta bat eman behar zaio honi, ez? Ez da evidentea jende guztiaren zat, ez? Bueno, aluan nola dagoen ere, ez? Esapide horietan, begira, haber ezagutzen duzuen esan diren bat, ez? Potorro bat eginda dago, entzun duzu inoiz? Koñazo bat da, bai, hori txuminada bat da, ze alua den tipoak, tipoa denbora oso nalukeria gotatzen, salbuespena txorrada bat da. Baina gehienak, ez, ba, da, genital femeninoak dira, ba, horren gaizki gelditzen direnak, ez da? Etniak eta kulturak, ez, orain ez nazartu korretan, metafora beliko eta militarrak ere baztertzekoak dira, ez? Begira ze zerrenda daukadan atzean. Horren inguruan itzen beharko genuke, ea metafora hauek erabili nahi ditugun, ez? Bitxori tiro batez hilko ditugu, urrengoa herriko jagoa da, harri batez bitxori jotzea izango da, ez? Supereraginkorra. Frente asko dauzkak irekita, hezkuntza armarik onena da. Bai, Dolores Julianok esaten zuen, berari ez zitzaiola gustatzen, arma erabiltzea metaforikoki zeozer positibo moduan, ez da? Baina oso ohikoa da, ez? Hezkuntza, esaten dirudien, ez? Esaten zuen Nelson Mandela, mundua eraldatzeko erabili daitekeen armarik onena da. Niri Dolores Julianok ja jarri sartu dite zinegona erabilera honekin pentsatu behar dut gehiago. Bai. Bueno. Ah, bueno, eta bueno, hauek ez bukatzeko, ez? Lanoak, mainguak, arrenak, ez, inklusibitatea bilatzen dugun garai honetan, ba, ez aldira apur bat desegokiak hizkuntza maingua. Ideia hori erren gelditu da, osatu behar da. Proiektu hori hankamotz jaio da. Bueno, esan dituan adibide hauek dira, oso deserosoak, ze, bueno, eta orain ze esango dut. Putada kendu behar bat dut, eta koñazo, ze, esango dut orain. Eta benetan ez dago, bueno, nik ez dut aurkitu horren adierazkorrak diren hitz baliakideak. Ze puñeta edo
Ah, ez dakit, pues, ez dira horren adierazkorrak, baina, bueno, hor dago gaia buelta bat emateko. Eta, bueno, nik uste dut bukatu behar dudala, ze denbora pur batzuei usteko, badaukat diapositiba bat bukaera emateko honi, eta arkituko dute, dio, nik bukatu. Bai, hau da, bueno. Ondorio txiki batez, bueno, hizkuntzak ez gaituela behartzen erabilera batzuk egitera, ezta? Egoki, norberaren ikuspegitik abiatuta zer den egoki, ez? Baina egoki adierazteko baliabideak eskaintzen ditu eta aukerak eta hiztunak egiten du, ez? Baina horretarako konturatu behar gara, horretaz hitz egin behar dugu. Eta ez da beti erreza, eta askotan ba, erratzen gara, eta konturatzen gara, ai, zer esan dudan, eta ikasten ari gara, ez? Eta, ala, hau.